Mondragon Goi Eskola Politeknikoak 75 urte bete ditu, eta urte hurren berezi hori ospatzeko ekitaldi berezia egin dute Donostiako Kursal jauregian. Bueno, guretzat oso berezia zen. Alde batetik aprobetxatu dugu diplomen banaketa, gero bigarren ekitaldi bat prestatzeko. Eta bigarren ekitaldi honetan pizka bat erakundeak hartzeko eta ospakizun txiki bat egiteko, bai. Ondo, bidaia luza izan da, baina hemen gaude. Ja gehienak masterra ikasten be bai, eta ondo, pozik. Bai, pozik, bueno. Egindako lan guztia eta gero, bai, postasun handia. Ja, behingoz titulu bat eukitzea, jarraitzen dugu ikasten master bat egiten. Masterra eta bio gainera tesi doktorala egiteko intentzia daukagu, así que hautxe pasu txiki bat izan dek bakarrik, baina, bai, konten ja garra da bukatu dugulako. Klasekidekin eta dena, postasuna berez denak ikustea, kanpo matzaude ikasten eta dena baita eskertzen da, eskertzea. Ari gu pixukiak izan gara, bera ingenitza biomedikoa ikasi ni mekanikoa, eta hori, eta bera junda Inglaterra ikastea, ni Bilbora, eta urte bat ikia ikusi gabe, eta orain hori. Después de un año volver a encontrarnos todos, pues es un privilegio. Y además ahora nos espera una noche de fiesta, así que estamos muy contentos. 455 ikasleen diplomak banatu ostean, Goi Eskolak 75 urte hauetan egindako ibilbidean eta etorkizunean jarri da arreta. Ohore bada niretzat gaur hemen egotea, ez? 75. urte hurren honetan izatea oportunidadea, zuk pentsatzen duzuna eskolari buruz esatea da, ohore bat. Oin dela 75 urte, 60 ikasleekin hasi zen eskola, eta orain ikustea zelako proiektua daukagun. Mondragon Unibertsitatea, Mondragon Goi Eskola Politeknikoa, eta mugimendu kooperatibo osoa da harro egoteko ez gehiago. Niretako eskola izan da dana. Ikaslea izan nintzen, irakaslea, zuzendari, eta gainera adimendiretekin ez du lanien ibili nintzena. Baina niretako harrigarriena da, 75 urte pasata gero, eskola lehen baino gaztiagoa dagoela. Hemen belaunaldi baikotzak, onda aria tiratzen, da oin dagoen irakaslegoa eta oin dagoen ikaslegoa hori dena, da gure garaiko baino indar gehiagoekin da hortan berretan postu etxena horrek. Guk ipinitako hasia, arbla handi badala ja, zuaitza handi badala, da arrama berriek sortzen ari direla, eta hori da pozgarria. Azken batean eskolia izan, hildu bat jarraituz, indarra handiekin etorkizunera begira. Etorkizuna garbi dago, mundua gero eta azkarrago aldatzen dela, eta mundua aldatzen bada enpresak aldatuko dira, eta enpresak aldatzen badia guk zerin behar dugu gure formakuntza aldatu eta egokitu, eta etorkizunean gauza importantena izango dira pertsonak, eta pertsona gisa ere bai formatzea izango da oso importantea unibertsitateetan. Hau da, unibertsitate esperientzia izan behar da nolabait edukiak lantzeko, baina niretzat oraindik importantea bada pertsona bera lantzeko.